Azpeitiarran histori hori ere jaiotze Xuxitiarra naiz, osea, gehor ere badakan eure gerra internua ez da, baina ez. Azpeitin jaio izan naiz, Azpeitin hasi izan naiz behintzat, baina ja badia 16 urte nere emaztia amengua da, Zumaiarra. 2 alaba ere baitut baina Zumaian, 13 eta 10 urtekoak, orduan nik usten de legealdi hau bukatzien, hile urte gehiago emango ditutela Zumaien bizitzen, zeren kanpoan eta ibili ginen, eta orduan, hortxe ibiliko gea. Beti gustatu izan zait, pixkat herrigintza, herriko langintza, eta, azken urtetan niko zentratuta egon naiz, neure lan pribatuan, ez da, oaina hon bezala, baina, Iñaki Ostolaza eta taldiak pixkat aurkeztu ziaten behaien proiektua, aukera, eta, iruditzen zait horrelako postu bat, edo horrelako langintza bat, baita ere badala modu bat, zure esperientzi pribatu edo propio horretatik zerbait herria eman ahal izateko, ez da. Zumaiak proiektu pila badazka, proiektu horiek kudeak eta finantziero txukun bat behar dute, ez da. Udal baten aurrekontu bat egirela gestionatzen, ez da. Azkenean ez da diru pribatu bat, diru publikoa da, herriana, herritarrana. Orduan horrek ekartzen du azken finean kudeak eta egoki, serio eta eraginkor bat egitea, ez da. Joku tablerua aldatzia zaila da. Zuk jakin behar dezuna da joku tableru hortan jokatu iaz, gero zuk nahi dituzun politika sozial edo llega aurrera eramaten, ez da. Bada posible beste eredu bat, eredu herritarrago bat, herriko ekonomia ire laguntzeko. Orduan, esan detan bezala, ez da, tablero bat dago mugitzeko zailago dana agian, makro edo deiturikoa, baina herrigintzan eta herrian proiektu txiki asko aurrera eramateko modu ezberdin asko daude, ez da. Eta guk nire iruditzen zait, hor oso apustu garbi badamakigula.